Eta kamaran beste alde, horzien daukagu Lur Gil Rei, erran behar, Orkoieneko euskara teknikaria, ongi etorria eta egunon, Lur. Egunon, da eskerrik asko. Bueno, zer moduz eramaten ari zara konfinamentua? Bueno, nahiko ongi, ni herri txiki batean bizi naiz eta bueno, orain etxetik ari naiz lanean eta bueno, dia esan uste baino hobe. Nahiko ongi naiz eta bueno, nabaritzen den, ez dela bizitza normala eta kostatzen da utzea, baina bueno, uste baino hobe. Bueno, eta hor, Orkoienen, horko biztanleek oroan hartuta nola ikusten duzu bizitzen ari direla, konfinamentuko guzti hau? Nabaritzen da, gelditu dela, herria gelditu dela eta bueno, pues bereziki utxik dagoen sentsazio hori, bakarrik beharrezkoak diren zerbitzuak daude irekiak eta horietara joaten dira herritarrak, baina nabaritzen da, hutsune hori, industrigune garrantzitsua da Orkoien ere eta nabaritzen da ere askoz gelditu dagoela industria eta herrian bertan ere bai, naiz eta ongi neurriak eta ongi betetzen ari dira herritarrak eta nahiko ongi darama herriak. Bezaldetik, sortu da zerbitzu berexirik, eran nahi dut konfinamentua dela eta jende helduendako, ezin duendako, bolondresa, kontatu diguzu pixko bat? Bai, udalaren lehentasuna hori izan da pertsonei arreta ematea eta bereziki pertsona ahulenei eta alde batetik, beste hainbat herritan bezala ere sortu da etxetik mugitu ezin den jendearen dako, erosketak egiteko zerbitzu hori eta voluntarioen bidez egiten ari da hori. Bestetik ere, eskoletan lehen ere beharrezkoa zuten aurrei, babesigabeko aurrei janaria ematen zitzaien debalde jantokietan eta orain zerbitzu hori ez dagoenez, gurutze gorriarekin kudeatu du udalak etxe horietara janaria eramateko, elikagaien bankua ere antolatu da, beharrezkoa duten familiei janaria eramateko, bai jendea gizartetxera joateko eta posible ez badu, udal langileak eramateko beraien etxeetara. Bestetik ere, ikasleak ere etxetik ari direnez, hoiei fotokopiatze eta inprimatze zerbitzua ematen ari zaie gizarte etxean, eta gero ere neurri ekonomikoa da, beste hildo batekoa, baina zergak ordaintzeko epea ere malgutu da, beranduxeago ordainduko dira kontribuzioa eta zera zirkulazio zerga, eta beraz, horrelako zerbitzuak egiten ari dira pixkat egoera arintzeko herritarrei eta alik eta zerbitzu gehien emateko. Gutxi gora bera, zenbat jende bizi da Orkoienen? Ia 4.000 dira, 3.800 inguru dira, azken urteetan gehiago hazi da, auzo berria sortu dira ere, eta hor metatzen da jende gehien, bada herri zaharra eta gero, auzo berriak. Hor, elkartaratzeak izaten dire, baitere diot, hor arratsaldeko 8 batzuk aprobetxatzen dute, hori, pixko bat, nola baitere elkartzeko edo batzu beste kalarietatik, balkoiatik edo lehioetatik balen bada ere ikusteko, Orkoienen ere ohitura hori bada edo nola dago? Orkoien ere bai, azkenean herri askotan eta horre, Iruñ herri osoan ere nabaritzen da, burrunba hori gainera nabaritzen da urrutitik ere, badagoela. Eta Orkoien ez da salbuespena eta bertan ere egiten da arratsaldeko 8 egunero. Ekonomikoki efen duzu, eragina izango duela, iruditzen zaitzu, oraindik ez da kalkulatzen, oraindik ez dago jakiterik. Zaila da kalkulatzen, eta hor eragina, arlo askori, eragin diezaioke, bai arlo publikoari, eta bai, industrigunea izan da, enpresa guzti horiei, eta Orkoienen eta inguruko herrietan asko dira enpresa horietan lan egiten dutenak, Beraz, eragina nabarmena izan daiteke, baina, nik uste goiz dela oraindik ere hori kalkulatzeko, eta behintzat, udalaren partetik egiten ari dena hori da pixkat arintzea edo zergen egutegiaren malgutzearen bidez ere, orain sor daitezkeen zailtasunei, atzeratzea, hori da, pixkat egin dena zergen egutegia malgutzearekin.
Iruditzen zaizu honek hausnarketa berriak ekarriko dituela, zenbait arlotan, edo nola ikusten duzu, oraindik goiz da jakiteko. Radio da hausnarketa osasungintzan, osasunbidea hainbat arlotan. Bai, noski nik uste, bueno, honek ertz asko dituela, ez? Eta bai elikaduraren inguruan, bai osasungintzaren inguruan, industriaren inguruan, turismoaren inguruan, bueno, hausnarketa ugari sor daitezkela, ez? Bueno, dependentzia sortzeko sektore konkretu batean, hori erortzen bada, bueno, arazoak sor litezkelako, ez? Eta nik uste jendea ari dela jada, ez? Hausnarketa batzuk egiten, bueno, beharrezko zerbitzuen inguruan, gertuko ekonomiaren inguruan, eta bar. Eta, bueno, nik uste arlo pertsonale, bueno, interesgarria dela, ez, halako hausnarketak egitea. Baita ere, harremanetan izango du eraginik, gero eta gehiago etxean geldituko gara itxita, telelana nagusituko da, edo jendeak bilatuko dugu normaltasunez gizakeokin egotea. Horre, espero aldaketan nabarmenik ez izatea, ez? Nik uste gertuko harremana, harreman estu hori, bueno, zerbait, eta hemen garatua dugun zerbait ona dela, ez? Eta hori kaltetzea, bueno, txarra litzateke, ez? Telelanaren inguruan eta, bueno, hor ja bestelako hausnarketak sor daitezke, hobea den, ez den, baino bintzat harreman sozialetan eta gehiago etxean geratzean ikuste hori negatiboa izango litzatekela, ez? Eta, bueno, herrietan dauden ere elkarguneak, ez? Izan parkeak, izan gizarte etxea bera, izan tabernak, izan edo zer, ez? Bueno, nik uste ona dela horre elkartzea, ez? Azkenean herri bezala funtzionatzea eta ez modu individualean, eta hori horkoienen gertatzen da. Eta beraz, bueno, espero gutxinaka izan beharko badu ere, bueno, normaltasun hori berreskuratzea harreman sozialen arlo horretan behintzat. Eskubide individual eta eskubide kolektiboen arteko hausnarketarik sortu dizu honek edo ez? Bueno, hor sortzen dira ere hausnarketak horren inguruan, ez? Ez dakite askorako eman dezake horrek, neurri hauek zenbateraino urratzen dituzten eskubide individual eta kolektiboak, zenbateraino beharrezkoak diren, hor bakoitzak izanen du bere hausnarketa, baina, bueno, ez zaigu beste remedio hori geratzen, bueno, epidemia hau eteteko, ez, neurriok errespetatzekoa. Bueno, eta noiz arte duzu, atzematen duzu, hau horrela egongo garela, hilabete bat, 2 hilabete, ze denbora jartzen diozu? Jo, zaila da alde batetik, ez, denbora jartze eta bestetik ere ez nioke jarri nahi, hor bestela espektatibak ere sortzen dira eta gero txaskoa bueltan, ez, beraz, bueno, nik uste pentsatu behar dugula hau luzerako, eta luzerako esatea ez da gauza asko esatea, baina, bueno, bere alakoan behintzat ez dela normaltasunera bueltatuko eta beraz, bueno, udalen partetik neurriak jarri beharko dira, alik eta harinen eramateko hau, alik eta laguntza gehien izateko behar dutenak, eta bestetik, bueno, geuk ere, bueno, geure etxeetan ere, neurriak jarri beharko ditugu, alik eta hauekin eramateko, ez? Bai harremanetan eta bai nire arloari dagokionean ere, euskara teknikaria naizenez ere, euskara kuarentenan ere ez jartzeko, eta bai aurrak eta bai nagusiak, bueno, euskararekin jarraitzeko gurea bezalako gune batean garrantzitsua delako, ez? Ateratzen bada, euskara lehen zeukan esparrutik etxean esparruri gabe geratzen da, ez? Eta horrek ere atzeraldia ekartzen aldio euskararen garapenari, horkoienen, eta beraz, bueno, horre deia baliabideak badirelako erabiltzeko etxean, eta beraz, bueno, dei hori etxeetan ere praktikatzeko, ezta. Eta hori ze baliabide erabiltzen ari zara, nola gauzatzen ari zara, nola burutzen ari zara euskara teknikari bezala, euskararen erabilpena horkoienen, batez ere, agian euskara ez dakiten familietan, eta eman dezagun gaztetxoek ikasten ari dira, baina guratsok ez dakite, holakoetan, baduzu zerbait antolatua? Bai, bueno, Nafarroko Euskara Teknikarion saretik ere prestatzen ditugu halako materialak eta familiei
helarazi, hor era.eus webgunean esaterako, baditugu material pile bat, elaide.eusen ere bai, beste hainbat webgunetan sortu dugu halako, esteka zerrenda bat ere, bai aisialdirako edo bai ikasterako zuzenduta, eta badira, ez? Eta horiek helarazten ari diegu, pues bai eskoletako ikasleei, aurre eskolatakoei, gazteei bestelako materialak, helduei ere bestelakoak, euskara klaseak ere baditugu, euskara ikasten ari dira zenbait helduk hemen horkoienen, eta haiei ere, bidali beharrez, praktikatzen jarraitzeko materialak, parkean eta kalean ere praktikatzeko geratzen zirenak, ez? Horiek ere jarraitu ahal izateko bestelako materialak, horiek bidaltzen saiatzen ari gara. Bueno, eta baita ere, sareetan, nabarmena da, sorkuntza, nolabaiteko sorkuntza, bai bideoak, abestiak, ez dakit, txisteak, dena delakoa. Euskeraz ere ikusten ari da, edo erran daiteke euskeraz jaisten ari dela normalean erabiltzen den baino gehiago. Hau da, hizkuntz nagusiak nagusitzen ari dira, edo euskerak ere bere tokia aurkitu du eta badu jendeak nola jo. Nik uste egiteko saiakeran ari dela, ez? Leku egiteko saiakeran, baino nagusi da eta alde handiarekin gainera hizkuntza nagusia gaztera, ez? Eta hori da arriskua, ez? Sare sozialetan eta interneten nagusitzen dela eta pertsonen arteko sare sozial mugimenduetan guztietan material gehiena gazteleraz mugitzen da, ez? Eta beraz, euskarak bere esparrua galtzen du etxean bertan, gainera gurea bezalako herri batean, guraso askok ez dakiten euskaraz, eta aurrak bai euskaraz ikasten ari diren, ez? Baina ingurunea nagusitzen da etxean gaztelera, ez, zalantzari gabe. Bueno, eta Lur Gilek zer egingo du konfinamentuak itzen den biramunean? Bueno, hor egia esan nik ere zerrenda oso luzea daukat jada egina, ez? Nire esaterako mendia asko gustatzen zait, eta orain etxean sartua egotea, ez ditegoera oso errezi hartzen, eta beraz, mendira joate izanen da lehenengo gauza, trago batzuk hartzea lagunekin ere bai, halakoak, ez? Nik uste denon planetan daudenak, eta alik eta lasterren izaten den hori. Ederki Lur, mil esker gurekin egoteagatik, azaltzeagatik pixko bat horkoiengo egoera, eta baita ere, koronavirusen konfinamentuak ekarri dituen edo ekartzen ahal dituen zenbait haunarketa. Mil esker eta izan ongi! Oso ongi, mil esker zuek egiten ez zaten lanagatik. Aio!